nire esperientzia oindela, askapenarekin oindela urte asko hasi zan, 1987 urtean, iaia kasualidadez hasi nintzen, joan nintzen viaje batean askapenakin. Bueno, nire kontu pertsonal baten gati, istripu baten gati diru bat lortu nuen, eta erabaki nuen askapenara urbiltza, eta hiru hilabete joan nintzen brigadatan Chiapasera. Justo hor, hiru urte lehenago altzamentu zapatista eman zen, eta orduan oso egoera berezi, oso gara berezi izan zen, eta ni oso gaztea nintzen ere, pues, egia da, daramasun txipa eta han bizi duzuna ba, oso diferentia dela, ez? Oso esperientzi polita, oso esperientzi intensoa izan zen, eta egia zen, maia pertsonalean egia da pentsatu duela, ostras, beste mundu bat da. Beste mundu bat da, eta ni esinez geralt ditu viaje honekin. Aldiberean, maia pertsonal horretan ere, hainbat lesio jaso nituen, ba egia da ni lehenengo esperientzia hartan joaten nintzen lapur bat, sentsazio, sentimentu horrekin, ba, Papa Noel sentimentu horrekin, ez? De, ni pila bat daukat, hemen ez daukat ezer, giza jo hauek, eta kristo lesio eman zizkidaten, eurek beraiek, nahiz eta askapenako formakuntza eta hierretan olakoetan inziditzen da, baina egia zan, han benetako lesioa jaso nituen. Eta, bueltatu ginenean, ba, orduan igual izan nintzen konstientean bizitakoaz, ez? Eta, bueno, hasi ginen gure esperientzia kontatzen, hango bertako altzamentua hitz egiten, apur bat gizarteratzen gu handizi izan genduna, baina aldi berean pues, bertoko gatazkan handi nora zihoan, ez? Eta nik uste dut hor, bueltatu nintzela izan zanean beretan, konstiente izan nintzen momentua, pues, askapenako lana zer zen, ez? Guztiz bat egiten dut horrekin, hau da, brigaren lana azten da Euskal Herri datzean. Bueno, esperientzia hori hor geratu zen, eta baina beti bueltatzeko gogoekin, beti horako esperientzia berri eta biteko gogoekin, eta azkenean, 2005ean, berriro bueltatu nintzen Matutzen herrialdera, kasu honetan. Beste esperientzi diferente, baina aldi berean osagarria, izango nuke ni. Bai maila pertsonalean, eta bai maila politikoan ikual ere ez da. Ezakit, maila pertsonalean berriro be, bori, osagarritasun hori izan zen aurreko viajearekin, konturatu nintzen, edo konturatzen hasi nintzen Euskal Herriaz aparte, badaudela beste borroka batzuk. Badaudela beste herri batzuk borrokan, badaudela beste konflikto batzuk. Eta ba, egunkaritan irakurtzen ditugu, baina behin han egonda eta bizita, pues, konturatzen zara, elkartasun maila hori oso importantzia dela, eta edo, bere biziko importantzia hartzen duela bertan zaudenean, ez? Hartu eman hori, elkarre zagutza, ze importantzia daukan. Berrio diot, bai pertsonal maila eta bai politiko mailan. Esan dut azkenean gero politika mailan aportatzeko nik uste pertsonal mailan esperientzia hori pasatzea oso importantea da. Bueno, ondoren ja, hainbat viaje egin ditu, baina horra ja engantzatu nintzen guztiz, eta nik uste dut kontzientzia hartu nuela elkartasun politikoaren beharraz, ez Papa Noel izakera horretaz, eta ba, benetan nik uste dut hor lan polita egiten dala, egin izan dala, eta espero dut egingo dala. Hainbat herrialdetako gatazka gordinaz jabetu ginen, gure arangietan ere. Eta nik uste dut, ondoren urteetan hartu duan esperientzia, edo izan dugun esperientziatik, eta hartu duan ondorio asko eta ditzazke, baina bat da, mundu guztiko estatuek, gobernuek, zer nolako jarrera daukaten mugitzen den jendearekin, ez? Kontra egiten dien, botereari kontra egiten dion aktivistekin, militantekin, jendearekin zer nolako jarrerak dituzten, hainbat herrialdetan egon gara oso gordinki, oso zabalean ikusten dela, pero ona bueltatzen guztiz izkutatu dagoen, adibidez, Kolombia batean, ez? Hainbat jendekin urteetan zehar egon gara, pues, ikusten genuela, hil egiten zituztela emakumeen alde egoteagatik, edo sindikal mailan borrokatzeagatik, eta aldi berean errebote, gurekin egoteagatik ere,
pues mehatxuetu egin gintuzten eta bat eta bat. Udan, kriminalizazio horretaz jabetu ginen lehenengo pertsonan, eta nik uste lehenengo aldiz izan ezela konstiente, hau ez dela broma bat. Hau ez dela broma bat, eta hau gero danean esaten dut, gobernuen politikari kontra egitea ez dela broma bat. Eta bueno, horre esperientzia asko bizi izan genituen, maila pertsonalean oso lagun onak egin ditut, bai emetik nirekin joan direnak, konpartitu ditugun esperientziengatik, esperientzia gogorra, eta horrek asko lotzen du pertsona bat bestearekin. Eta gero maila pertsonalean kriston irakaspenak, ikaragarriak. Askapenaren lana nik uste dut oso ikuspuntu zuzenetik bideratzen da. Zer esan nahi dut horrekin hartu emaneko elkartasun hori politiko izan behar du. Eta askapenaz jarekin filosofia bizela, ez dira asistenzialista, ez da elkartasun asistenzialista bat eta honeze bat. Igual askapenaren filosofia hori, inoen baino ez, hau da, hartu emaneko elkartasunarena, elkartasun politikoa dela benetan herriek behar dutena. Igual akaso hori berori ikusi nuen iaia fizikoki irudikatu ziteken egoera batean, eta izan zen El Salvadorren, Paquito Arriaranen heriotzaren urtemugarako, beromenaldirako bideo bat grabatzea joan ginen besteak beste El Salvadorrera, eta bertan bere hilobia aurkitzera joan behar ginen, han bertan grabatu nahi genuelako, eta gure ez uste izan zen, neskalaguna izan dakoak, miren, han aurkitu duen herri horretan, kasualia ez otorretan, eta gurekin etorri nahi zuen. Aldi berean, Paquitoren lagunak berarekin egondakoak herrian, borrokan, esan ziguten gu lagun nahi gintuzte ere, hilobia aurkitzera. Eta, abiatu ginen ara, eta bi orduz edo ibili ostean, han aurkitu genuen, ikurriña bat zaharkituaz, Paquito lurperatu zuten hil egin zuten leku berean. Eta, eurek hasi ziren euren himnoa kantatzen, gu hasi ginen Eusko Gudaria kantatzen oran bat batean, eta momentu hori izan zen, benetan zen nuen, hau da, elkartasuna, hau da, tipo bat, Euskal Herriko militante bat, etorri izan El Salvadorrera elkartasuna batera, momentu hartan gerran egua zen, eta bera elkartu egin zen, bertan eman zuen bizitza, eta gaur egun gu agertzen gara, bere urte hurren aspatu nahi dugulako Euskal Herrian azken fina zer ospatu, oza, zer omendu nahi dugu, pues bere trajektoria, bere elkartasun politikoaren trajektoria, militante bat zen, osoa, euskaldun militante bat, elkartasuna ematera joan zena beste herrialde batera eta bertan bizitza eman zuen. Taldi berean bueltatzen gara gu El Salvadorrera eta bertoko herria gurekin bolkatu egiten da, lagundu nahi gaitu, oso harrera hona egiten digu eta zangen duen. Hau da, elkartasuna. Eta izan zen apur bat oso polita, oso emozionantea eta nik uste dut hor denak jabetu ginela, pandien brigada guztia jabetu ginela, hori zala, elkartasuna. Eta azken fina, nik uste dut askapenak bideratzen duena hori zer edarela, ez? Eta ONG asistenzialista bat, gatazka batek bizi garen herri bat gara, eta gatazka hori ezin dugu izkutatu, aldi berean bagoaz hainbat herrialdetara, gatazka bizi dituzten herrialdetara, hori be ezin da izkutatu, eta hartu eman hori hor dago ezinbesteko da. Eta nik uste dut, bora hundu daitezke, esan nahi asko eman txakizkioke ez, eta esperientzia esko egiten zen dira pertsonal baina, eta nik hori ezin ikutatu. Ezin dut ikutatu, ze besterik esatea, gezurra ditzateke. Politiko mailan nik uste dut asko jantzi didaten esperientziak izan direla. Norberaren esperientzia politikoak beste mentalidade bategaz, aurrerantzan beste mentalidade bategaz ikusten ditugu aurrean ditugunak, aurrean daukagun gatazka, aurrean dekoguz egin beharrekoak beste perspektiba batekin ikusteko gaitasuna daukagula uste dut.
eta bueno, nire ustez hori da elkartasuna. Segi, herria batzen, ametsak egitan beti bihurtzen da, segi.